maititen du, eta inoiz ez daukatzen. Gainea zuek zarragoak diren kostiko duze, eta guren goi erakutsiko dugu eten gabe. Eta dira. Kaixo, lehenengo ingogu Anderrekin genuen bertso bat, asmatu genuna, gure belai buruz, eta ingurun aurkezuko dugu. Izango dela unibertsoko bitxikeria batzuk buruz, gero gaztelania, izango dira aurtengo poemak. Gehen gotxu erreak jarraituko dugu, eta izango dira Euskal Kultur Ondareari buruz. Gero ingelesa, izango dela abestia, eta bukatzeko plastika, eta izango da Euskal Kosmogoniari buruz, eta bukatzeko eskurunak. Oain beste ez nuen karakitzari eta dena bestera. Eklipsea, hurrengoa transazioa zer den eta zer eragiten duen, gero errotazioa zer den eta zer eragiten duen, hurrengoa ekuatoaren marra zer den eta azkenik urtaroak. Eguzki eklipsea. Eguzki eklipsea sortzen da uraren eta eguzkiaren tartean ilargia sartzen denean. Horren ondorioa da, argia egon behar duen leku batean iluna dagoela, eta eraztun itxura hartzen du eguzkiak. Ilargi eklipsea. Ilargi eklipsea da eguzkiaren eta ilargiaren tartean lurra sartzen denean. Horren ondorioa da, ilargia ikusi behar denean ez ikustea. Translazioa. Translazioa da lurrak eguzkiari ematen dion buelta. Buelta hori irauten duen denbora 365 egun, 6 ordu eta 9 minutu dira. Baina lagurtetik behin, bizurtea izaten da eta otsailak 29 egun ditu. Hori gertatzen da aurreko lagurteetako 6 orduak ez kontatzeagatik. Eta batura 24 ordu dira, berdin egun bat. Horrek urtaroak sortzen ditu. Eta lurraren ardatza 76 gradu inklinatuta dago, gero hobeto ikusiko duzuen mapilan. Errotazioa. Errotazioa da lurrak bere buruari ematen dion buelta. Buelta hori ematen esaten dugu 24 ordu tardatzen dituela. Baina hori ez da guztiz egia. Buelta hori ematen 20 ordu tardatzen ditu, eta 4 ordu eguzkiari begiratzeko. Ekuatorea. Ekuatorea lurraren erdian dagoen marra imaginario bat da. Ipar hemisferioa eta hego hemisferioan banantzen du. Bitxikeria bat da, ipar hemisferioan negua baldin bada, hego hemisferioan udara da, eta horregatik hau ospatzen dituzte gabonak, baino jantzian Australian. Eta beste bitxikeria bat, dakizute ipar hemisferioan ura zealdetara joaten den desagüe batetikan? Self
of it being anti-clockwise, but at the same time doesn't rotate. And then after pouring, you have to stabilize the water, make it come down. You see that there's no movement. So after making it stable, it drops it down to show how the magnetic field or the coils was going. And the same thing is even weighing this. If you come and you put your body weight, less practically you can say that it's your life. Yes. In Canada, UK, Netherlands, Germany, all the countries. Bideoan ikusi duzuten bezala eskubiraka doa. Eta badakizute hego hemisferioan zaldetara doan? Bidean ikusi duzuten bezala eskerreraka doa. Eta ekuatore marran badakizute. Zuko diogu pentsatzen edo bideo bat Jarriko dugu bideo bat? They weigh less than 3% of the sunlight. Fantastic. Ikusi duzuten bezala zuzenean jaitsi da. Txalo bat eman dugu. Udazkeneko ekinozioa. Maketan aurrean dudanik udazkeneko ekinozioa zuduko dizuet. Maketan ikusten duzuen bezala, eguzki izpiak ekuatore marrara zuzenean joaten dira. Posizio hori udazkeneko ekinozioa deitzen zaio. Maketan ikusten duzuen bezala, lurra irudikatzen duen bolatxoari kartolina bat jarri diogu eguna eta gauaren iraupena ikusteko. Eguna 12 ordu eta gaua beste 12 ordu irauten du. Horregatik esaten dugu egun horretan eguna eta gaua egunen dira. Neguko solstizioa. Maketa horrean dudananik neguko solstizioa azalduko dizuet. Ikusten duzuen bezala, maketan egun horretan eguzkizpiak zuzenean hego hemisferiora jotzen dute. Eta posizio hori neguko solstizioa esaten zaio. Lurra irudikatzen duen bolatxoari kartulina bat jarri diogu. Egunaren eta gauaren iraupena jakiteko. Neguan eguzkizpiak egunez eginako ibilbidea motzagoa da gagoz egindakoa baino. Eta egunez 9 ordu eta gauez 15 ordu. Eta horregatik esaten dugu egunez egun motzena eta gau luzenak direla. Udaberriko ekinozioa. Maketa aurrean dudalanik udaberriko ekinozioa azalduko dizuet. Maketan ikusten duzuen egun horretan, eguzkiak bidaltzen dituen izpiak zuzenean ekuatore marrara joaten dira. Posizio horri udaberriko ekinozioa deitzen zaio. Maketan lurra adierazten duen bolatxoari kartulina bat jarri diogu egunaren eta gauaren iraupena ikusteko. Egunez 12 ordu dira eta
horretan eguna eta gaua berdina direla. Maketa aurrean dudalanik udako solstizioa azalduko dizuet. Maketan ikusten duzuen bezala, egun horretan eguzkiak bidaltzen dituen izpiak ipar hemisferiora zuzenean iristen dira. Posizio horri udako solstizioa deitzen zaio. Maketan lurra irudikatzen duen bolatxoari kartulina bat jarri diogu, egunaren eta gauaren iraupena jakiteko. Udako eguzkizpiek egunez eta gauez ibilbide desberdina egiten dute. Egunez luzeagoa eta gauez motzagoa. Egunez 15 ordu eta gauez 9. Horregatik esaten dugu egun luzeena eta gau motzena direla. Bueno, hau izan da gure aurkezpena. Espero dugu gustatu izan. Adelari. Voy a volver beso a beso. Murió el poeta lejos del hogar, cubre el polvo de un país vecino, al alejarse de ignorar, caminante no hay camino. Hola, nosotros somos Naya, David, Ayala y Aira. Vamos a presentaros lo que hemos aprendido en castellano, que son los poemas. Aunque son poemas que se han creado hace unos años, aún se mantienen escaleras de sentimientos. Espero que os guste. El primer poema se titula Adivinanza y es de Carlos Rivera. La nieve es blanca, azul el cielo, verde la hierba y el limonero. ¿Qué color tiene? Saber yo quiero la tinta negra de mi sombrero. El segundo poema se titula Blanco de Carlos Rivera. Todo se ve blanco desde mi terraza. Los jardines blancos y las calles blancas. Nieve en los tejados y nieve en las plazas. La ciudad parece un pastel de nata. El tercer poema se titula Niños de Somalia y es de Gloria Fuertes. Yo como. Tú comes. Él come. Nosotros comemos. Vosotros coméis. Ellos no. El cuarto poema se titula Hay ojos que miran, hay ojos que sueñan, y es de Miguel de Unamuno. Hay ojos que miran, hay ojos que sueñan, hay ojos que llaman, hay ojos que esperan, hay ojos que ríen, risa placentera, hay ojos que lloran con llanto de pena, unos hacia adentro, otros hacia afuera. El quinto poema se titula Que te corta, corta, y es de Nicolás Guinea. ¿Qué cola tan larga tiene ese ratón? Corta, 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 ¿quién se lo cortó? ¿Qué pico tan grande tiene ese tucán? Corta, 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 ¿quién se la cortará? ¿Qué rabo tan gordo tiene ese león? Corta, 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 ¿quién se la cortó? ¿Qué carne tan dura tiene ese caimán? Corta, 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 ¿quién se la cortó? A la corta, corta y a la corta, corta que te corta, que te corta. El sexto poema se titula Para pintar una casa, que es de Carlos de Mier. Para pintar una casa pondrás de rojo el tejado y de blanco la fachada. La puerta será marrón y azuladas las ventanas, también por la chimenea como un gris que se escapa. Un cielo azul marino con nubes grises y blancas, unos pájaros que van volando batiendo sus alas. Al lado píntale unas hojas verde esmeralda y también píntale un camino con un corral y una valla. Luego ponle la firma y ya estará terminado.
Kaixo, arratsaldeon. Gu, Aner, Maili, eta Martin gara. eta urtean ikasi duguna aurkeztuko dizugu. Batez ere ikasi dugu nola egin aurkezpenak eta eskuak nola mugitu. Bai ikasi dugu sinboloak eta jaiak. Gaur, sinbolo bat eta jai bat aurkeztuko dizugu. Horretaz gain ere ikasi ditugu hilabeteak beste modu batera esan. Adibidez, badakizue nola esaten den urtarrila beste modu batera? Pista bat. Gau beltza edo hil beltza. Hil beltza. Ondo. Maiatzari, loreia edo lorilla. Markatu. Esan bile bat jare. Loreia edo lorilla. Loreia. Oso ondo. Eta uztailari, pista bat, garagarria edo garaia. Bai oso. Abuztuari, Pista. dagonilla edo agorrilla. Agorria. Bai, zabileko duzu. Simbolo bat bezala eguzki lorea aukeratzen du. Eta jai bat bezala hiru errega. Lehenengo eguzki loreakin hasiko gara, eta gero hiru erregeak. Eguzkiloreak eguzkia zela esan nahi zuen. Haren itxurak eguzkia irudikatzen duenez, eguzkia mandre altxoaren indarrari esker, baserriak eta bordak, sorgin, izpiritu eta izaki gaiztuen gandik etxea babesteko asmoz, etxeko ateetan eguzkilorea jartzeko ohitura zegoen. Bestalde, sorginkeria, azpikeria eta madarikazioaren aurkako babesa ere ematen omen zuen. Eguzkilorea Europa erdialdean, Pirinioetan eta Kantabriar mendietan aurkitu dezake. Batez ere ekaina eta irailaren artean. Eguzkilorea ekaina landatzen da, abuztuan moztu eta abuztuko azken asteetan lehortzen da. Eguzkilorea 25 graduko gela batean egon behar du lehortzeko. Eguzkilorea 70 milimetroko 7 hosto dauzka. Eguzkilorea 2 urte irauten ditu landatzen denetik. Gaur egun eguzkilorea ere apaintzeko erabiltzen da. Etxe batetan jartzeko, eraztunetan, pultseretan, koilaretan eta bar. Eguzkilorea ere bai, euskaldun batzuentzako oso simbolo garrantzitsua da. Espero dut gustatu izan, galderaren bat. Orain Martin eta Aner hasiko dira. Hiru erregeekin jai bat dela. Hiru erregea. Urtarrilaren 5 gauean, normalean hiru erregiak etxe batzutan opariak ikusten dituzte. Hiru erregien izenak Meltxor, Gaspar eta Baltasar dira. Batzuk brometan esaten dute Meltxor, Gaspar, ba, Santari, Sepaio. Lehenengo erregia Meltxor da. Meltxorrek ilea eta bizarra zuriak dauzka, eta bere traja gorria. Bere koroa
urrezkoa, eta bera Greziakoa da. Bigarrena Gaspar da. Gasparrek izarra eta ia marria dauzka, eta bere trajeak berdea. Eta bere koroa urrezkoa. Eta hirugarren eta azkenekoa Baltasar da. Baltasarek ez dauka bizarra, baina bere ia eta bere azal kolorean beltzak dira. Bere trajea urdina eta txuria da, eta berak ez dauka koloreak, berak zapiz estarita dauka burua. Urtarrilaren 6ko goizean esnatu eta opariak irekitzen dira, zuhaitzaren azpian. Gero, familiarekin bazkaleo egiten da. Beraien etxetan batzuetan ere bai opariak iristen dira, eta han denak batera irekitzen ditugu. Munduko toki batzutan ohitura da ere opariak ekartzeko eta familian irekitzeko. Bazkalduan daren poste goxoa ator, erregopila. Erregopila barruan krema edo natazkoa da, eta ere bai ezer gabe. Horren barruan figurita bat edo baba ator. Baba tokatzen dena urren urtean ordenio egiten du erregopila. Badakizute norena entzuzuten kanta. Batzuk ezaute Oiartzungoa, Manuel Ekuona. Batzuk ezaute koutesa Liburutzagia izena idaka, eta da handik bizuten. Galderari In this unit, we have done many sketches. Alexa Soli, Alexa Mozart, Alexander Edison, Alexander Menowes, the Magic Star. And now we are going to sing the song in English. First we say the part of the song and then you. Jingle bell, repeat. Jingle bell, jingle bell. Jingle all the way. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Oh, what fun it is to ride. In a one-horse open sleigh. In a one-horse open sleigh. Hey. Jingle bell, jingle bell. Jingle bell, jingle bell. Jingle all the way. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Oh, what fun it is to ride. In a one-horse In a one-horse open sleigh. open sleigh. And now we do the same but singing. Jingle bell, jingle bell. Jingle bell, jingle bell. Jingle all the way. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Oh, what fun it is to ride. In a one-horse open sleigh. In a one-horse open sleigh. Hey. Jingle bell, Jingle bell, jingle bells. jingle all the way. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride. Oh, what fun it is to ride. In a one-horse open sleigh. In a one-horse open sleigh. Hey. And now we are going to sing the same but everybody. Jingle bell, Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! Jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is
hausnartzeko aukera izan dugu gure saioetan eta liburu amaigabea sortu dugu. Liburu amaigabea baldakizu zer den. Hitzak dioan bezala amaitzen ez den liburu bat da, bizitzaren errotazioa bezala. Lehenengoa euskal kosmogoniari buruzkoa izan da. Nondik gatoz galderari erantzun nahi izan dugu. Gure arbasoak amalurra osatzen duten ilustrazioa osatzeko. Marisuar eta Gaurkotz. Bigarrena, gure sustraiak izan duteko. Nondik gatozen galderari erantzunez, eta gaur egun galderari buruz hausnartuz. Gure historia eta gure sustraiak kinograma artistiko baten bitartez irudikatuko dugu. Hirugarren gai nagusia gau beltza izan da. Nola goaz galderari erantzuteko lurralde desberdinetako ituretara berturatu gara. Kasu honetan Mexikaren gau beltza. Bandak izute beraien egun hau zeriontasunarekin eta lorekin lotzen dutela, bertako guriozurak irudikatu ditugu. Beraiek apaintzen dituzten forma eta koloreak txartatuz. Azken ilustrazioa bizitza mugimenduan irudikatu nahi izan dugu. Bizitza etengabe mugimenduan dagoela simbolo gisa espirala erabili dugu. Prozesu guzti horretan bizi galdera horiei erantzun nahi izan diogu. Hainbat artistek duela milaka urte saiatu dira. Liburu amaigabea egiteko lehenengo urratsa zirriborroa pentsatzea da. Moduan zinen egitea. Bigarrena margotzea da, eta hirugarrena itsatsi eta liburu amaigabe magikoa bihurtzen da. Ikusi nahi alde dituzu, Batalde batean geldituko da, eta bestia eta komunikatzea. Bueno, hau izan da dena, euske plastikakoak, bizitza jirabian dabilela, emozioekin, urtarekin eta beste gauza askorekin. Espero dugu gustatu izan eta euskaldunak bazkarietan eta horrelako gauzetan abesteko oiturak hau. Eta hain pilargi abestia abestuko izua. Gu bakarra kantzatuko dugu, gurasoak ere? Gure surka. Gurasoak ere.